Hortxe bertxolari ikusi diat eta ikera gaten jaiotzeak. Kristo lana irutzait, eta ni uste ba ez dakit, euskal guztiak ikusi beharko luketen lana dala. Hemen dikapako nik uste ere badula interesa eta sormenari buruzko interesa handia dek eta sormen berezi hau bateko sormena niri behintzat ikusi diatenen oso interesgarri entzera eta ni uste ja baitare. Baina, katu! Baitare ikusi diate oso interesgarria entzutea sortzaileen bere prozesua, barrotik ez, eta ezagutzen dugun gauza badek eta oso interesgarri entzera eta gero zeuka, bueno, altunaren mundu poetikoa badik, nasketa oso politia entzera. Bildur pixka banean zein gotezu ni gabe. Akojonauta banean, nau kapaz izan gotea, zeu zeiteko, eta ba, indik. Aurtengo usta, zineko ustarekin ere, arro goteko baditugula arrazoi batzu. Gogua erakusteko eta jendeak erabaki izala ez, baina bueno, vibrazio nahi ditu, ez di bakarrik, ekipoko pasea india hau garrotzen da neko gustora eta de jendea, eta bueno, itxura politia, eta a ber, jendeak esan berko nik, bota jat, bota bernuna.